aritu etxebizitza sindikatutik Barainaingo bizilagun baten eta bere familiaren gaineko etxegabetze mehatxuaren salatzeko deitu zaituztegu gaurkoan. Bai, eta etxegabetzea ekiditeko mobilizaziora deitzeko ere. Gure kideak bost adingabe bere karguan dituen guraso bakarreko familia buruak une honetan berehalako etxegabetzearen mehatxua du bizi diren etxebizitzatik kanporatzeko. 2023ko azaroan erditu eta aste gutxira gure kidea beste lau seme-alaba adingabeekin batera Testa Blackstone Funts putrearen jabetzapeko etxebizitzatik kaleratu zuten. Hilabete hauetan lasaitasun pizka bat berreskuratu bazuten ere, urtarrilaren 25ean polizia, sarrailgilea eta segizio judiziala etxera bertaratu ziren. Aurreko maizterraren aurkako etxegabetze agindu batekin. Etxe bizitza bezalako oinarrizko beharra den negozio ororen salaketa argia egiten dugu. Bai eta praktika horiek gure herri eta auzoetako auzokide askok jasaten dituzten egoeren salaketa ere. Era berean, horren ozen iragarritako etxegabetzeen moratorioa ez dela nahikoa salatu nahi dugu. Kasu askotan ikusten dugu ez dela aplikatzen behar denean, eta etxegabetzeekin amaitu beharrean, epaiketaz kanpoko eta legez kanpoko etxegabetzeak ere sortzen ari direla. Horrela, Barainaingo auzokide eta kolektibo ezberdinekin, egoera honen salaketara elkartasunez batzeko eta etorriko diren mobilizazioei adi egoteko deia luzatzen dizuegu. Auzokide honen eta bere familiaren etxegabetzea gelditzeko. HUTek bultzatutako etxegabetzerik gabeko Barainain ekimenaren espiritua berreskuratuz. Aipatzekoa da, azken honek 1700 bizilagunen eta hainbat gizarte eragileren zuzeneko babesa jaso zuela. Sarebek etxegabetu egiten du, eta ez dugu baimenduko. Familia hau bere etxean geratuko da. Gure sareen bitartez, kaleko kartelen bidez eta kontakturako sare informal bidez, kasuaren berriak zabalduko ditugu, adi egon egoeraren larritasunaren aurrean. Basakeria kapitalistaren aurrean, antolakuntza, elkartasuna eta elkarlaguntza. Txapetu.